Aunitzek dugulako fresko memoria, ederki dakigu hau ez dela zoria. Praktika bilakatu duten teoria, oiko bihurtu zaigu euskarafobia. Eraso bortitz dena jantziarren legez, euskara deusesteko hainbertze interes. Interesa guk jarri dezagun mesedez, lehena ez delakota azkena ere ez. Laudion sententzia zitalta krudela, aipatu zailtasuna arrazoi bezala. Nik behintzat nahiago dut ulertu horrela, zaila epaile hauek jasatea dela. Iparraldean ere gauzkate erreta, euskaraz ezin baita burutu brebeta. Sehaska utzi dute isunez beteta, beldur denaren arma izua da eta. Ta Nafarroan gaitza legeen partetik, Alemaniera jarriz euskaran gainetik. Kasualitateek bat bertzean atzetik, gutxi izaten dute kasualitatetik. Iragan ilunetik sarri iesean, geroa ikusten dut txurita beltzean. Laizter baita arrotza nagusi etxean, errari herri gisa erantzun ezean. Barne eztabaidetan naiz sarritan jardun, jokoan dagoena izanik ezagun. Behar den guztietan oroitu dezagun, gu euskarak egiten gaitula euskaldun.